Giharretako eta hezurretako mina, neke kronikoa eta sentikortasuna dira fibromialgiaren ezaugarri nagusiak. Eta esan dugu gaixoen 10-tik 9 emakumeak direla, bi etorri zaizkigu gurekin dira, Angel Asir eta Junkal Ruiz. Kaixo. Arratsaldeon, bikote. Ongi etorri. Ongi etorri, eseri lasai. Dira, bikote, zuek nola deskubritu zenuten fibromialgia zenutela? Ni guain dela 30 urte, txikian itzanean, 12 urteekin, negoen ja gaizki, eta pasatu nituen urte batzuk gaizki, eta esan ziaten 2006an, zehose antzekua fibromialgiari buruz neukala. Eta 2017an, bai eman ziaten ja diagnostikoa. Eta zure kasuan? Nire kasuan berez, nire ama izan zen, nire ama etzakila irakaslea da, baina gu azkenean beti esan dugu, ni gaizki nengola, orduan jende guztia badaki, eta beti agian hau dauka, bestea ez dauka, orduan behin etorri zen etxera, norbaitek esan ziola, Junkal, agian fibromialgia daukazu. Eta interneten begiratu nuen, beti esaten duguna hori ez egin behar, interneten begiratu nuen, dena irakurri nuen, eta nik hau daukat. Eta, ni hori nauka eta hasi nintzen hori naukara, zen azkenean nire bizitza. Fibromialgia irakurtzen duzunean nire bizitza kontatzen du. Orduan, ni ja horrasi nintzen esaten, hau daukat. Medikura jo nintzen eta horrela, baina ni horrela, nire amak esan zida. Junkal, agian, hau, daukazu. Angela, zuk esan duzu 12 bat urterekin edo gaizki sentitzen zinela, zer sentitzen zenuen 12 urterekin? Minak. Minak hanketan, minak eskutan, eta esate ziala, krezeak ziala. Baina ja 20 urtekin ja ez dira min horiek justifikatzen. Orduan, reumatologo baten gana junitzen, eta beak esan zian hori. Igual eukiko nula, baina hor geratu nintzen. Eta gero ja 2017an ja esan ziaten, reumatologo batek, hori neukala. Batzutan esaten dute, beinatek oso ondo esplikatu du, iten dezula peregrinazio hori, medikuta eta azkenian batek esaten dizu. Eta lasaitasuna ematen. Eta Junkal, min hau, pentsatzen dugu zuri ere, mina sortuko zitzaizula, ezta? Batekoa izaten da min hori, pixkanakakoa, igotzen joaten den zerbait da, nola etortzen da, nola etorri da hori? Denetik pixka dago egia esan, baina batzutan bai, batzutan ja pistak daude, ez? Batzutan ja juten eiz nabaritzen, ja hor etorriko zaitez, pixkanaka doalako, igotzen, edo horrela, beste batzutan da bapatekoa, zartakoa, eta hor geratzen naizen, ni geratu nahiz, minangatik, ematen didan minangatik, arnasa gabe. Eta orduan, ja azkenean ere da egin duzun esfortzuagatik batzutan, beste batzutan ez, orduan, baina gorputzen zute baduzu, normalean badakizu hor zerbait etorriko dela. Baina eske azkenean oso gaixotasun zaila da. Zaila da, denok ezberdinak gehalako, eta gero eske niri gertatzen zaizkidan gauzak eske ezberdinak dira. Eta horregatik askotan agian da zaila ez, medikura juten nintzenean, ez mina daukat, ez, baina non daukazu mina zen azkenean, hemen, ez daukatzen behin, mugitzen juten da. Niko itzen ez, mina mugitzen juten da. Orduan, klaro, hori beraientzat oso zaila da. Eta asaltzea bai, ez da lako konkretua. Eta zuek adidez, neke kroniko hori, konstante hori, sentitzen duzu, asera-aseratik? Bai. Alegia, lo egin eta nekatuta jeikitze hori? Karo, ni hori esnatzen naiz eta nekatuta. Ni nekatuta esnatzen naiz. Ja, junbarzeagian poliki-polikagian, arratsaldean ja hobeto nago. Normalean kontrakoa da ez, esnatu eta hobeto zade ez. Ni esnatu, nekea, orduan, poliki-poliki mugitzen naiz, gozak egiten, eta arratsaldean edo horrela, batzutan ja, oira junbar nintzenean, ja, zen ondo sentitzen naiz, sortu da, ala. Baina estrategiak dituzuelako, ongi izate hori egunean zehar eramateko edo gaixotasunaren beraren prozesua horrelako izan daitekelako? Bi gauza daude, baina nire kasuan uste dutela prozesu hori da. Gaizkenean, lo egiterakoan ez dut eskantzatzen. Hori lo egiten badut, baina lo egiteko, ez dut eskantzatzen. Orduan, klaro, nekatuta altxatzen zea. Esate baterako, Angela, gaurko eguna zer moduzkoa da? Gaurko eguna atzoko baino txarro, atzo betoneon, gaur jaiki naiz, oso ondo esplikatu du Junkalek, guk gabetan iten deulo, baina ez deu errekuperatzen beste pertsona
bezala. Orduan jaikitze gehiaia nekatuta eta minduta. Eta minak neke gehiago mateizu, azkenian da borobila. Eta gaur, bueno, ondo. Ondo, hemen naholako, hori emateigu indarra, eta guk beti oso normalki izaten gea positibok batzuk, beste batzuk ez, orduan hori ematen dizu indarra egunerokotasuna eramateko. Eta eguraldiari dagokionez gaur adibidez egun bero bat izaten ari gara, edo izan dugu, esango dugu, ostegunetik aurrera hotza omen dator, ezta? Temperatura aldaketa horiek zuek nola bizi dituzu, Gaizki, oso gaizki. Bai? Bai, ja esaten dutenean, temperatura aldatuko da, bueno, badakit gaizki jarriko naizela. Eta beste batzutan gaizki jartzen naiz, orduan badakit eguraldi txarra egongo dela, edo eguraldi aldaketa edo alako zerbait. Ez, azkenean, orokorrean aldaketak nire kasuan oso gaizki. Baina bai azkera hori gainera oraingo eguraldia pixkat nahastua dela, ez da gehiago nik ez du sentitzen hainbeste mina, baina bai oso nekatuta, buruko minak, tripak gaizki da, gripea dolako zerbait izango batzenu bezala. Bai, olako zerbait esango nuke. Angela, zure kasuan, 2017an edo jaso zenuen diagnostikoa, nolakoa zen zure eguneroko ordura arte, eta geroztik aldatu da, diagnostikoak zerbait aldatu du? Bai, leno inigok esan duen bezala, diagnostikoak emateizu lasaitasuna alde batetik. Gero, inberdezu lan pila bat diagnostiko horrei buelta emateko. Azkenean inberdezu azeptatu eta horrekin bizi. Eta zuek adibidez, orain Inigo aipatu duzu, elkarteko lehendakaria da bera, Junkal zuentzat, zer da? Fibromialgia elkartea, zer izan da? Neri bizia eman dit. Bueno, bera bezala, 12 urtekin gaixotu nintzen, 24-25 urtekin diagnostikoa izan nuen, orduan, medikuan esan zeaten, elkartea dago, ez? Beratz, nik etzekiten ez da niri zer esan, ezin zeaten lagundu. Edo ez dakite, edo ez dakit. Orduan, zuzenean elkartera joan ginen, eta hor ja, azaldu zeaten fibromialgia zer den, hori dela garrantzitsuena, ez? Osea, jakin bar duzu, informazioa askenean oso garrantzitsua da. Gero ikusten duzu, jende gehiago dagola. Orduan ja badakizu, bakarrik ez zaude. Gero teknikak ematen dizkizu, begira, alimentazioa, ariketa egin behar da, baina ez zaitez pasa ez dari, baina mugitu barzea, baina etzea egon behar denbora guztian ohean. Orduan, teknika asko ematen dizkizute ez, eta norbaitek orain izketan geundela, ni probatu dut hau, super ondo, tal, orduan gure artean ere laguntzen geha. Claro, ez badauzu olako elkarterik, gian ez duzu inor esagutzen, zu bezala dagoen, orduan, hori falta zaizu. Baina niretzat, sartu nintzenean, pertsona bat nintzen, eta gaur egun beste bat. Alata guztiz ere, Angela, niri iruditzen zait, aipatzen dituzuen sintoma guzti horiekin, eguneroko bizitza normal bat eramatea, ez dela bat ere erresa izan behar? Ez da erresa. Zuk lortzen duzu ez dakit lana egitea, egunerokotasun bat eramatea? Ez da erresa, esan desun bezala, batzutan ezin dugu eraman eguneroko bizitza, lanian, ni adibidez goain bajan nao. Denbora asko pasatzen ditugu lanian, beste batzutan bajan, ez gaudelako ondo, eta ez bakarrikan mina eta fizikoki, mentalkire bai asko nekatzen gera, eta leheno esan duen beinatek kognitiboki ez gaude ondo, orduan lana batentzako, segun exigentzia dakan, ezin dezu zure lana ondo egin. Baina saiatzegea, otegea lekuta hobetzeko, baina neke hori hor dago. Baina ikasi behar dezu horrekin bizitzen, eta Junkalek esan duen bezala bizibideen lagun pila badazkau gu bezala bizitzen diala, eta hori emateizu indarra. Eta elkar ulertzeko ez da askotan inguru horrek horretarako bale izaten du. Zure kasuan ere, Junkal, egunerokotasun horretan oztopo asko aurkitzen dituzu, bai lanean, aisialdian, bizitza bizitzeko? Bai, nik ez dut inoiz lan egin. Ezin izan dut lan egin, saiatu naiz, baina nik esan azkenean lan egitea esan nahi du egunero leku batera zoazela, ordu batzuk zaudela, eta ni hori ezin dut egin. Etxean gauza bera, ni etxean ezin dut fregatu, ezin dut arropa sentzelikatu, ni laguntza behar dut. Eta gainera, lanera jute naiz, gero ez dut ez egingo. Egongo naiz ni etxean. Orduan asko kostatzen du, ez? Ni eskerrak, kriston familia eta laguna ditudala, eta laguntzen diate, apoiatzen haute, orduan, oraintxe bertan,
pues bueno, pues lan egin, baina, bueno, amarekin bizi naiz, laguntzen didate, baina orain, pues, saiatu nahi dut, pues, lan egiten, baina, klaro, azkenean egiten duzu, bale, nora zoaz, non egiten duzu lan, zen, hori ere ulertu behar duzu, ez? Ni lan egin nahi dut, baina agian gaur ezin dut, edo agian orain nago, baina 2 ordu barru ezin dut, hankako mina, edo egon bar naiz esertzen, altxatzen, esertzen, altxatzen, zen ezin naiz denbora guztian leku bere batean egon, edo azten naiz, hasten zait, esan behar dudan, batzutan nire izena hasten zait. Orduan, kara, zure izena hasten bazaizu, edo zer gauza, ez du daitek, orduan, ni ezin dut. Asko betu dut, eta ja, bueno, bizitza nahiko normala daukat, baina gustatuko litzaidakena, etxeko gauzak egin, lanera jun, ezin dut. Badirudi, kontraesankorra dela, ez? Alegia, ariketa fisikoa bai da onuragarria daukazuen gaitz honentzat, baina era berean horrek ere mugak ditu, ze orduan hone egiten dizun horrek neurritik edo mugaz pasa ezkero, ez? Albo ondorioa ekartzen izketu eta porroin da egiten uzten zaitu, ez da errixa, entzuten ere... Eta zuek ze eskatzen duzue? Ze nahiko zenukete, elkarte bezala eta gaixo bezala? Bueno, oso ondo esan duten leheno egia esan, ulertzea eta apoio hori, baina gero bai, ez dakit investigazio gehiago behar dira, eta badakit azkenean saia dela, fibromialgia azkenean saia ulertzeko delako, baina ezin da investigazio bat egin, ez badaude medikuak, dirua, investigatzaileak. Orduan, ni hori eskatzen dut, zen pertsona asko gea sufritzen duguna. Eta voluntarioak egongo dira, seguraski pila bat, investigazio honetan parte hartzeko. Baina azkenean, horretarako, diruan maitetik atera behar da, fibromialgia interesatu behar du ere bai, orduan, ni uste orain gauden puntuan, hori dela garrantzitsuena. Hori gabe ezin da azkenean hau arroera eraman. Ezin dugu ulertu zer den. Azkenean, medikoak entzuten badituzu, batzuk gauza bat esatute, besteak beste, orduan. Ni ulertu nahi dut, eta gutxi gora ulertzen dut, baina eske informazio gehiago behar dugu. Amaia Agirre, zure azken gogoeta entzun aurretik gogoratuko dugu datuak emate aldera 100-tik 3 edo 4 sufritzen dutela fibromialgia, ez dela bere zain gaixotasun arraroa, nahiz eta askok hala dela pentsatu, nahiko ohikoa dela, baina ez ezaguna ere badela, eta Beñatek erronka zoragarri bat martxan jarriko duela, martxotik abendura, 3 fasetan egingo dena, eta ikusiko zaitugu, eta entzungo zaitugu, edo sumatuko zaitugu, han eta hemen.